Goizeko ordu 2:03 muruak eta eskuzak pronostikoak betez irabazi egin diete 22 eta 15 Rekalde eta Bikuñari Mungian jokatu den binakako beserie txapelketako final laurdenetako ligaxkako 10. jardunaldiko 4. norgehiagokan. Gogora ezagun batetik muruak eta eskuzak jokatu zutela aurreko astean ere, gogora ezagun eskuza Arkaitz Gabirondoren ordez ari dela, Gazteluko atzelariak eskuetako arazoak dituela eta joan den asteburuan Luzaiden erraz irabazi zieten Salaberria eta Gaskueri. Aldiz oso bestelako emaitza lortu zuten Rekaldek eta Bikuña ordezkatu zuen Erostarbek Dario eta Lozaren aurka Logroñon, izan ere galdu egin zuten partida hori. Beraz, bibikoteak oso dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko honetara, eta pronostikoak ez dute hutsik egin, eta muruak eta eskuzak eraman dute garaipena. Hala ere, hasieran kosta zaie, Rekaldek oso hasiera ona eman dio txapelketari, ez dabil bat ere fin, Dimako aurrelaria oso gogorra eta luzea egiten ari zaio binakako txapelketa hau, hasieratik oso dinamika okerrean hasi ziren eta geroztikan ez dute burua altxatzerik izan, eta gaurkoan ere partida hasiera ona egin du. Nik uste da pixkanaka euren burua kanpoan ikusten ari diren heinean presio gutxiagorekin edo ari dela, eta gaurkoan behintzat hasiera bikaina eman dio partidari, pilota oso bizi mugituz eskuza atzean behartuz eta muruari apenas aukerarik utzi gabe, eta 5-1 aurreratu dira. Hala ere berehala eman diote buelta gorriek, eta muruaren erakustaldia aipatu beharra dago hemen. Arrasateko aurrelaria sekulako txapelketa egiten ari da, goitik beherakoa, postura guztietan, saketik hasi eta ezker gantxora arte sekulako bizitasunarekin aritu da mugitzen, eta gaurkoan bereziki muruaren ezker gantxoa nabarmendu beharra dago, tanto asko egin ditu baliabide hori erabiliz, eta gainera tanto zehatzak, eta horixe izan da are meritu handiagokoa. Txapagaineko ikusgarriak jo ditu, gainera kantxaren edozein gunetatik, askotan kantxa erdian hartuta, beste batzuetan txokoragotik, eta egia esan hor Inigo Bikuña eta eskuza hasieran oso berdinduta joan dira, baina gerora Laudioko atzelariak dominatu egin du Donostiakoa. 10-6 aurreratu dira, eta hor bazirudien joateko arriskua edo bazutela, baina ez, berriro ere itzuli dira, hor eskuza pare bat pilota galdu ditu, baina bigarren zatian ez da kolorerik izan, jada Bikuña ere pilota garbiak galtzen hasi da, pixkanaka animoa ere jaisten hasi zaie Rekalde eta Bikuñari, Xabi Rekalde ere aurrean dezente galtzen, eta murua bere horretan, partida hasieratik hartutako dinamika positibo horretan pilota bizi mugituz, atzera aurrean ere zentzu handiarekin, efektoekin eta jokatuz, eta Arkaitz eskuzak ere, naiz eta hasieran behar bada kosta zaion apur bat partidan sartzea, gerora ere norgehiagoka bikaina jokatu du, 18 eta 12 aurreratu dira, azkenerako 21 eta 13 izan dira, eta Rekaldek egin ditu pare bat tanto ikusgarri, txokoan behintzat, horrekin amaitu du ez, egin duen bigarren zati eskasa, baina azkenerako ez dute buelta ematerik izan, eta 22 eta 15 amaitu da, eta oso beltz, oraindik ere matematikoki ez nuke esango Rekalde eta Bikuña kanpoan direnik, baina oso beltz dute panorama Dimakoak eta Donostiakoak, eta ikusiko dugu hurrengo 4 jardunaldietan zer gertatzen den. Aldiz murua eta Gabirondok bigarren postu hori hortxe dute, oraindik ere lan asko eta izerdi asko bota beharko dute hori lortzeko, playoffak mintzat ziurtatuta dituztela esan daiteke, baina bigarren postu hori nahi dute noski, eta horretarako lana gogor eta zuzen egin beharko dute. Beraz, une honetan 7 punturekin dira murua eta Gabirondo, aldiz bakarrarekin, eta jada sailkapenaren zuloan ia hurrengo partida guztiak irabaztera derrigortuta dira Rekalde eta Bikuña. Gogoratu, muruak eta eskuzak 22, Rekaldek eta Bikuñak 15 Mungian.